Horretarako txaloak oraindik Juan Ignacio Etxeberria eta Álvaro Garmillarentzat, eta orain bai prest bitaldeak partidari hasteko. Hortxe dugu Dan Esni baloia ateratzeko prest. Epaiak adirazi du partian hasiera eta hortxe da ostikoa. Zerura ezker aldera. Ordizarren fil jasforrek harrapatu garazori gabe, lurrera joan da. Hortxe bitaldeak burruganea partida hasiera honetan. Ze konzentrazio mailerekin ateratzen den Ordizia eta ea zerbait lortu dezakegun. Cory Simpsonek zerura baloia arazorik gabe Kesosekoek. Hauek ere aukera berdina, urrunera, baloi horrek dena izpuruna behar du ez. Cory Simpsoni utzi dio azkenean. Eta Coryk berriz ere ezkerrez luze kanpora. Eta garrantzitsua izaten da psikologikoki gehiago partida hasiera beti. Bai, oso garrantzitsua izaten da, eta agian guk kale egiten bai lehenengo eta bigarrengo zati hasieratan aurten. Eta garrantzitsua lehenengo 10 minutu oso entxufauta, oso konzentrauta eta puntuik ez jasotzea. Hori da, eta agian, beti ere taldearen irregulartasunekin beti alde txarretan geratzen gara, alde honak ere badaude, eta agian aurrelarien lanarekin geratu beharko ginateke azken asteetan, ez? Meleetan eta nagusitzen ari da taldea, ez? Naiz eta urte hasieran agian ez genuen pentsatzen beraien indarrik handiena izango zenik. Bai, urte guztien zehar, meleetan oso indartsuk izan geha, eta igual gero jokunez gaurren beste azaldu aurrelarik, ez, horrizik aurrelarik. Eta nik uste, lortu behar daukeula meletako superioridade hori zelaia eramatea. Bai jauna, oraingoan Kesosekoak dira erasoaren bila, Zuluaren bila dabiltzanak arazorik gabe atera dute hor. Beratzi zemakiak Alvarezek atzera, 15arentzat, Montagut, honek aldamenera iriki du. Zulo bila jarraitzen dute eskuin egaletik, lurrera joan da, Kesosekoa zutitu eginda. Baloia arazorik gabe atera dute hortik, Esni berriz ere, aldamenera. Metroak egiten ari da, aurrelaria. Alvarezek berriz ere Esnirentzat, honek aldamenera, Mairu zemakia Gutierrez dugu. Hau ere lurrera. Zaleak asarre hor. Zigor golpe horri. Eta bai, azkenean bai. Ikusten dut alde honek zer dauken, ez? Baloi alde batetik bestea, pazientzikin moitu eta tartea lortu arte beti tendo eta oso ondateatzen zaio. Eta oso azkarra da gainera talde hau, eta azkarra, eta baloi haukin mugitzen duena, hau da. Azkartasun hori kontrolarekin eta badakite zer nahi duten, ez? Bai, pazientzia daukete eta lortzen dute askotan beraiek nahi dutena. Ba ez da atera baloi hori, Montagutek hartu du. Honek ere mugitu aldamenera. Txapor, baloia moztu nahian, ez du lortu. Metroak egiten ari da zela erdira iritsi dira, Urdinak. Alvarezek atera du baloia hortik. Atzera, baloia mugituz. Ongi Kesosekoak, Inigo gaipatu den bezala, Zuluaren bila etengabe. Ongi mugitu dute hor. López da, Amaiga zenbakia, hor lurrera joan dena. Lau zenbakiak zuzenean aurrera egitea erabaki du, lurrera hau ere. Hor Dizarrak defensan. Azti oraingoz, ez dugun despisterik izaten, orain aldez aldatu dute. Eta begira, ze transizio azkarrak eta ikaragarrizko Zulua egin du. Eta, bai, iritsia eta arazorik gabe. Ze transizio azkarra, ez da Inigo? Ezkerrean zeuden, hemen gure aldean zeuden. Eta 2 segundutan beste aldean genituen ikaragarrizko Zuluarekin. Bai, eta egiten dutena erreza ematen du, baina ikaragarri zaila da, ez? Baloia oso azkar moitze dute alde batik bestea, eta egi esan zaila da ondo defenditzea, eta utxune bat uzten baduzu, seitun ite izu emin. Eta begira, froga oraintxe, eta, 4. minutuan, gaurkoan esperimentua egean, hor, markagailua atzeko martxan dugu gaur. Bai, ematen du aldatu egin dutela. Bueno, 4. minutua dugu. Eta entxegua, Keso entrepeinaren zentzat, utxe eta 5 markagailuan. Eta ostikoa botatzeko aukera, izango dudan Esnik, zer egiten duen. Bai, ez da, makillera eta barrura. Sartu duetzen ostiko erreza. Eta nahiz eta makillaren laguntzarekin, barrura sartu beraz 2 puntu gehiago, utxe eta 7. Rak, Kesos entrepinares, Valladolideko taldearentzat. Eta aipatu bezala, partida hasi berri da. Bultz egin behar da, borroka egin behar da, ez da, eta partidan sartzen saiatu. Hori da, eta ikusten dugu hasieratik esaten genuna, ez ondo defenditu beharra da, oso ondo. Eta oso azti ibili barra da, exigentzi maila ikaragarri eskatzen du talde honek defentsan, ez? Bai, oso azkar antolatzen dira, eta zu baino azkarrago egiten badute. Berriz ere, erasoa antolatu nahian dabiltz, hortxe 5 zenbakia. Molina, jolari ezaguna, hau ere. Baloi atera nahian hor.
Momentuan atera du, Molina bera da. Bota dute azkenean, baina ordurako pasea emana zuen, Dan Esni. Montagut, honek Lopezi. Honek ere ies egin du, ongi hor. Jano Gitschhoff. Jokalariak eratuz. Esnik aldamenera. Ama zenbakia da. Orain, Sevillano, baloiarekin. Erasoa antolatu nahian da biltz. Orain gozbegi peinezen dute metro askorik eginea baloi hori berreskuratzen dugun eta guk ere erasoa gauzatzeko aukera izaten dugu. Lurrera, kesoseko jokalaria. Alvarezek arazorik gabe atzera. Berriz ere. Behin eta berriz saiatuz jokua antolatzen. Eta garrantzitsua dena baita ere, zelai jabetza. Oraingoz minutu guztiak, gure zelaian, Inigo? Hori da, baloia beraiek eta gure zelaian. Ea, buelta ematen diogun egoera honi. Oraingoz berdin jarraitzen dute, erasoan, Valladolidekoak. Ongi hor balaia moztera sartu da. Lumax, baina zigor kolpa izango da hori. Oso garbi izan da. Bai. Eta ikusten dugu, ez dute baloia galtzen, pazientzia asko jolasten dute. Eta hau da, bizkorrak dira, azkarrak dira, baina indarrez ere jabetza berreskuratza ere oso zaila da baita ere, hau da. Talde orekatua da. Hori da. Batusaren bila Dan Esni. Eta orain bai, 22 barruan izango ditugu. Ega zer gertatzen den. Eguraldia bintza lagundugu gaur, egia esan astean zehar izan dugunarekin, ez dut uste inork apostu egingo zuenik gaur. Giro hau izango genuenik, Inigo? Arbi da, gotza, euria, entrenatzeko asko gostatzen da, eta bida, gaur gutxinez eguraldi hona izan dugu, ikusentzako. Eta jokalarintzako ere, guzkia hotzarekin ez da txarrena izango, ez, jokatzeko? Ez. Aizerik ez dago gainea. Hori da. Batuxa atera dute, eta arazorik gabe Molina hartu du baloia. Oso ondo aurrelariak defentsan. Orain di baloiak eso zena da. Ies egin dior ez niri, baina beraina da, Lopezek hartu du. Zbarkatu Sevillano da, Amabi zenbakia. Lopez amaika da. Alvarezek ez niri ies egin dior orain honetan ere, baina ez dute baloi galtzen hauek. Baloiak ies egin dare, Lurrera. Baloia mugitu, Molina, aurrera egin nahian, Lurrera joan da. Atzera berriz ere. Hortxe burrukan, bi taldea, baina baloi horik esesekoena da. Aldamenera. Ia, ies egin dior. Eta... Abana iruditen zait. Tuxa eman dute eta azkar atera ordizik. Azkar atera dute, baina ez hor ongi jarrita zeuden kesosekoak. Baina beno, jabetza, badugu behintzat lehenengo aldiz partidan, ega zerbait egiten dugun, Asier Albanez deulate, gaurkoan 8 postuan gogoratu metro batzuk egiten, ongi ordiziarra, atzerako Simpsonentzat. Honek Iker Kortari, ongi Iñaki Puiadenarentzat, aurrera egin nahian, ordiziarra, hau ere Lurrera. Ea, loi hori hortik ateratzen du, laguntzara joan Tudela. Eta zigor golpea. Eta zigor golpea. Lastima. Bai, lehenengo baloi auki duguna, zigor golpe bat, eta beraiek puntu lortzeko aukera. Ba, bai. Ea zerrera bakitzen duten. Tuxaren bila joango direla ematen du ez? Bai, badi honea... Azkenean Thompsonek ez niri baloia. Eta bai, Tuxaren bila joango da. Eta garbi da, ez? Honea lauen txaiun bilatorri die, bonusen bilatorri die. Hauek beste borroka batean daude, ez? Hori da, eta hori bilatuko dute. Goiko postu egiten, gauza gogor daude gainera. Egia esan badira talde batzuk agian gehiago mantendu dutena, baina goiko taldetan erago gorabera asko, ez? Bai, bueno, talde batzuk, Salvadorrek ordizin galduzona kenduta nahiko denboraldi hona iten nahi da. Sanboire bai oso fuerte dago, eta kesos behare bai. Ni uste gora... Hiru hoien artean egongo da azkenean, ez? Bai, burruka oso ondi daula. Berrio ere ondo defendituta. Alvarez atzera, Dan Esnirentzat, honek Sevillan hori. Oso ondo defentsan. Sevillan bai izatu dute, horrazti ordiziarrak. Baloi hori beraiena da oraindik. Abantaila daukete. Alvarezek berriz ere baloia mugitu, 22ko marra barruan ditugu dagoeneko. 10. minutua du, lehen zati honetan gogoratu, huts eta zazpik esos entre Pinares aurretik. Eta zigor golpea. Eta zigor golpea ordiziaren alde, ederki.
Ea hemendik erasoak pixka antolatzen joan gaitezken, eta zerbait egiteko parada izaten dugun. Garrantzitsue baloia kanpo ateratzea, lehenengo tuxe gure alde, ea zemuz dijon. Horixe da, korik egin duena, arazorik gabe kanpora. Eta, bueno, beraien zelaien sartzen gara, jabetzarekin. Ea, denbora pixka bat pasatzen dugun hor ere azkenean beti aipatzen duzu, ez? Baloi, zelai jabetza ere oso gauza garrantzitsua dela, ez? Beraien zelaian behin eta berriz bazaude, naiz eta ezer lortu gabe, beste talda nekatzen da baita ere, ez? Bai, psikologikoki oso garrantzitsua da, ez nik askotan nahiago izaten dut baloi jabetza gabe aurkarin zelai barru neotea, jabetzarekin gure zure zelaian neotea, baino, ez? Hortxe tuxa, palmeatuz, bera gota dute, eta kanpora joan da berriz ere baloia. Baino beraientzako. Tuxa ateratzeko prest. Da dute, baloia mugitzen. Ongi hor Thompson, lurrera joan da. Alvarez baloia atera nahian. Hortxe atera du. Ze zenbaki dugu hori, Inigo? Jokoan asko sartzen ari da, eta ez diot oraindik zenbaki ikusi, aurrelariari, bizardunari. Bai, hirua da. Hirua da, Bai. blanko. Baloiatza, Sevillanok ez nirentzat, ez ni aurrera, ikara ezkozulua bilatu du hor, aurrera jarraitzen du, hori indarra, tipoarena eta 22 barruan aizatu dute, Iker Korta izan da eskerrak, jokaldiak eratu duena, alare erasoan jarraitzen dute, kesos entrepinaresekoak, lastra da, barruan sartu nahi handabilena, atzera berriz ere, kontuz, hauekin, aipatu ezela baloia azkar mugitzen dute, lehenengo etxeguan ikusi ahal izan dugu, baloia atera nahian berriz ere, bat zemakia, Valverde dugu, hauren lurrera joan da, Ordiziarrak ongi hor, defentsa lanean, borrokan, baina baloia berreskuratzea kostatzen ari zaigu, Danes ni, aurrera egin nahian, indarri garagarria du, mutilak. Bai, alare bari dudik esek ritmoa pixa jetxidola, nik uste eta Ordizi kontu hau dela presio gehiago sartu behar daukela, defentsan ezin dietela utzi horren errez baloia desplazatzen, eta beste zigor golpe bat Ordizin alde. Ba, zigor golpea. 10 metro gainea. Irabazten ditugu, badirudi Gorosito kesoseko behatziak protestamen bat egin duela. Barkatu zuzentzea, baina Iker Korta lesionatu du, Asier Korta daukagu bat jolasten bere lehengusue. Barkatu bai, Asier Korta. Basatu zaizu. Lehengusuak dira, tantza pixka bat. Zuzendu, ez. Askotan gertatzen zait, izena, badakitzein den zen, izena nasten diet. Gaina lehengusua dira eta fizikoki badaukete itxura pixka. Ez, bai, Asier Korta, nola ez? Zagunagu gainera, gero elkarrezketa saioetan ere parte hartzen du partidu ondoren goietan, behin baino gehiagotan, eta bai. Ederki, alare, bederatzen zemakia Gorosito aipatu duzu, aktan Alvarez jartzen zuen. Alvarez Gorosito edo da. Gorosito goitzizena da. Goitzizena, abizena. Bigarren abizena da bagian. Herri Batuxa. Ongi hor Ordiziarrak, 22 barruan gaude. Ea zer gertatzen den. Lanean aurrelariak, Ongi hor, Oier Goia, entxegu marrari iritsinaian gertu gare, iritsiko tezen, eta bai jauna, Idia Zabaldarrak, indarrez, kemenez, barrura jo sartu eta entxegu Ordiziarrentzat, eta aipatu duzu. Presionatzen hasi gara, horren ondorioz erritmoak etxi dute, eta begira, lehen jokaldean entxegua ez, hori da giltza gian gaur ez. Hori aurrelarik oso ondo egin dute lan, eta egia esan Oier oso indartsu atera da, oso kemena hundikin eta lortu do. Eta nik uste horri izan da klabe, ez? Beraiek agian ritmoa pixka jetxi dute, baina defensan nik uste eta azkarrago egotzen hasi garela, presio gehiago sartzen eta erreztasun gutxigo ematen. Ba, ea, horrela garraitzen dugu, 5 eta 7 markagailuan. 14 minutuan, eta Dani Kroll ostikoa botatzeko pres, sartuko balu, markagailua berdinduko genuke, ea ala den. Ba bai, zuzen, ba ez, kanpora, ba hemendi begiratu da, bazirudien zuzen eta... Ba, emate eskubira juntza ederki sartu dela, baina ez da sartu beraz, 5 eta 7 markagailuan, kesos aurretik, baina beste gauza bada.
Gehien bat, taldea ongi ikusi dugulako azken jokaldietan, beraz, horrela, jarraitzen dugun, 15. minutu alen zati honetan. Bai, gainea garrantzitsua da, erakustea behin iritsi eta puntua lortzen dituzula, ez? Hori da, hori ere zuretzako, ez da horrek ere Bai. indarra emango du. Ba, hor txatera dute baloia, Danesnik aurrera, Cory Simpsonek harrapatu du. Aurrera egin nahian, lurrera joan da. Taldekoak laguntzara, Mikel Aizpuruak, Cory Simpson entza, barkatu aurrekoa joan tudela zen, ongi, Zalanda Herritarra, ongi, askatu baloia hor, Dani Krolentzat, bakarrik doa, lekua du aurretik, ongi, jokalari azkarra hostiko botatzea erabaki du, Phil Hasforrek harrapatu dezan, azkarra da Phil iritsiko otera, baina atera eginda baloi hori, lastima, jokaldi ederra, Cory eta Daniren artean egin duten hori, eta hor ostikoaren alde egin du, Philen gantzuen itxaropenagatik, baina boteak baloi honekin ez dira beti nahi bezala ateratzen, alare ez altzaizu iruditu, bazuela berak korrekan jarraitzeko tartea oraindik. Nik uste pentsatu dola harrapatu ingo zutela eta horregatik egin duela, ez? Eta oraindik lekua zuenean edo eroso zegoenean baloi askatu nahi izan du, ez? Lastima, jokaldi ederra hor egin dutena, baina botea ez dugu alde izan, eta Philek ezin izan du baloi hori harrapatu nahiz da lehen da bizikoa bera iritsi den, ez? Apostua ona izan da. Ona izan da, eta Philen abiadura eta ezautzen dugu denak. Lastima, horre intxegua gehiago eskura izan dugu, 7. minutuan, 5:07, Kesos aurretik, baina ordiziarrak entxufatuta, eta zaleak ere kutsatzen hasiak dira, gaurgoan Altamiran. Bai, nik uste taldearek entxegoak ingoratorriko zala, konfiantza puntu bat hartu dola, lehenengo 5 minutu traumatiko horiek ondoren, da bida. Ergi Batuxa izango da, Puzelarrentzat, Palo Gutierrezek aterako du. Arazorik gabe hartu dute, eta molbidez aurkatu aurrera egin nahian, baloi aterako du, Alvarezek, Danesnirentzat, honek aldamenera, lurrera, berriz ere, Alvarezek, Blankorentzat, lurrera joan dau ere, 22 barruan gaude, beraien 22 barruan, kostatzen ari zaila ateratzea, orain bai, Montagutek ostiko zurrundu du, baloi hori Dani Krolek, arazorik gabe, eta aurrera doa, Australiarra, ongi izatu du hor, Tukonik, arazorik gabe, Oier Goia berriz ere, gogoratu, berak lortu gorko entxegua, ikaragrizko indarreko jokaldi batean, Miguel Aizpurak atera nahi izan du, baina hor oso azti bili da Gutierrez, hau esperientzia hautiko jokalaria da, ostikoz Cory Simpsonek, Blanco garrapatu du, lurrera joan da, Alvarez Gorosito berriz ere, baloiarekin, erasorako Zulo bila dabiltz, Valladolidekoak, mugitu dute, Thompson da, aurrera, hor bat ziruden etzuela aurrera egingo, baina lortu aurrera egitea, izatu dute azkenean, lurrera joan da. Eta zigor golpea ordizin aurka, plakatzaia ies ez jutegatik. Lastima. Eta, zer egin gote dute, gauza duten bezala, bota agian, ez? Ez dakit, leheno garbi bota dute. Bai, orain arte zalantza gutxi izan dituzte. Hogeigarren minutura iristeko gaude, eta 5 eta 7 gogoratu. Eta ideia berdin jarraitzen dute. Kesu aurretik eta bai, Tuxaren bila. Aipatu duzu, hauek lau entxeguen bila etorri direla, ez? Elburu garri batekin. Hori da, jokatzeko intentzioa daukete, eta bai da. Arriskutsua izan liteke, baina bueno, beraien apostu da. Tuxaren bila, eta Gutierrez, baloia ateratzeko prest. Atera dute, arazorik gabe Tuxa, aurrera egin nahian hor, molbidez, ordiziarrak defenditu nahian. Jan hor, ondo sartu, ez. Baloi hori beraien orain dimetra egiten ari dira, entxegu marratik gertuago une oro. Hor ongi ordiziarrak. Zigor golpea, badiu zerbait gertau dela xapokin hor. Bai, hor arazo bat izan da. Baina oso garbi ikusi da xapon erantzuna eta ez dakit, ba. Bai. Txartela jaso duko duenaren itxura guztia du honek. Garbi dago beak, ba, ez dala hasi horrekin, baina bueno, askotan erantzutek.
Bai, eta askotan erantzuna jende guztiak ikusten du. Hori da, Eta aurrekoa hori ez. da, hori da. Horregatik, askotan erantzuna gordetzea hobeto izaten da, ez? Bi kapitainekin izketan. Bai, huri ez dola... Gutierrez Müller eta Mikel Aizpuruarekin. Eta... Advertentzi baten gelitu da. Ba, bai, behaztu txartelik aterako. Eta zigor kolpea izango da. Ordiziaren aurka. Ordiziaren aurka, keso entrepinares entzat. Eta guain zerrera bakitzen duen Danesnik. Ikusten dugu pitaletako jokalariak berotzen hasiak direla dagoeneko. Ordiziakoak orain dela pare bat minutu atera dira, eta orain txari dira ateratzen kesosekoak. Bai, oiko izaten da 20. minutu. Bai, ez da inguru horretan. Bai. Batusaren bila joan dira berriz ere, eta hortxe berriz ere Pablo Gutierrez Müller baloi ateratzeko prest. Arazori gabe harrapatu du Molinak baloi hori. Ongi hor Ordiziarrak. Oso ondo, Moleko defentsa, bai. Oso Baina lastima ez du baloi hori berreskuratu. Danesnik ongi utzi dio baloia hor. 13 zenbakiari Gutierrezi. Montagut aurrera egin nahian, Cory Simpsonek harrapatu du ordea. Lurrean, Gorosito baloi atera atzera, Danesnik aldamenera baita ere. Ke pasamak plakatu du. Ongi Ibartarra hor. Baina erasoan jarraitzen dute hauek eta azti. Hogeita barruan ditugu. Eta zigor golpea Ordizien alde. Ederki, ongi Ordiziarrako hor baloia berreskuratu. Oso garrantzitsu iruditzen zait, bi aldiz erabaki dutela agetara ez bota eta jokatzea, eta bitan punturik gabe gelditu direla. Bai, horrek ere pentsatzen dut, hurrengo erabakitan ere eragina izan dezakela, ez? Ba, hortxe baloia kanpora, eta guazen aurrera, guazen beraien zelaira. 17 minutu ditu oraindik lehen zati honek aurretik. Eta horatu, 5 eta 7. Kesos Entrepinares aurretik partida hasieran sartu duten txegua. Gauzatu dute gainera ostikoz, eta hortik ez askora, Oier Goiak entxegua sartu du, lastima gero ostikoa kale egin dugun. Eta 5 eta 7an geratu zaigu, markagailua, hortxe. Jonander Krante Xapo, duxe atera, zongi harrapatu du Asier Alvarez Deulatek, Miguel Aizpuruak, atzera, Korirentzat, ongi hor, keinu polita egin dute, baina harrapatu dituzte, beherriz ere Miguelek atzera, Korirentzat, Kori Gostikoa zerura, eta presiora joan margara hor, eta hortxe doaz, Josef, Jadar, Iñaki Puiadena, harrapatu dute, baloi hori berreskuratzen lortzen dugun, garrantzitsua litzateke. Eta zigor golpea alde. Ederki, eta joño, zer egin, Inigo orain? Nik oso garbi, nik agetara botako nuke. Bai, orain, hain goiz bai. Bai, inungo zalantzari gabe. Sartu eta aurretik jarri margaioa eta beste lasaitasun batekin jolastu. Pentsatu beraiek erabaki hartu izan bazute, 13 eta 5 onari izango ziela. Nik oso garbi dauket. Hola zaudela, puntu gehitzen jun da... Ba, badirudi baietz, erabaki hori hartu dela, bai, hartu du pinportoa Dani Krolek. Eta gaur, aipatuz dugun beste datu bat, Jon Barandiaran ikusi dugu, eserlekoan berriz ere, eta postekoa, hau ere mina hartuta, pasaren demoraldian hasieran desinte partida jokatu zituen, eta ero mina hartuta ibili da, bueno, hemen dugu berriz, Lazkautarra. Bai, hori da, etxeko mutil gazte bat, eta benetan etorkizun handikoa, eta lehen urten nahiko arazo izan zituen bere sorbaldakin, eta postekoa da, ez, aurten bigarrengo taldekin partidu desinte jokatu ditu, maila on bat hartzen, ritmo hartzen, eta orain aukera matea don, eta ea bere maila erakustea don. Baina horrela den, eta ederki da Nikrolostikoa sartu du bera 0 puntu, 8 eta 7 Ordizia aurretik. Lehen zatiari, 15 minutu besterik geratzen ez zaizkionean. 25 minutuan gaude. Eta bai, aurretik gaude marka joan, eta honek ere partidari aurre egiteko beste izaera, beste temple bat ematen du. Danesnik aurrera baloi hori. Cory Simpsonek arazorik gabe, Asier Alvarez Deulatek utzi dio, Ordiziarra aurrera egin nahian, lurrera joan da. Ongi Mikel Aizpuru atzera, berrez ere Korirentzat, Kori Gostikoz. Baloi hori, ez da kanpora joango. Oso ona, ezin izan zuzenean kanpora atera.
metro galduko zituen. Hori da. Baina harrapatu dute. Ongi hor, Phil Hasford baloi hori berreskuratuz, Iñaki Puian antza, berriz ere Fili, lastima hor, Josep Jadar aurre egin aian, lastima, baloi hori, Puzelarrena da, baloi atera nahi izan dute, eta bai, Tuxea guretzat, ez? Hori da, guretzako Tuxe. Nahiko polemika dauz, zatio, Filek pasea eman ondoren nahiko keinu itxusi egin diote, nahiko ekintzek itxusie. Zer gertatu da, ez dut ikusi? Volteatuz plakatu dute, erdi askatuz, baino bai epaiak ez duela ikusi ezer eta jarraituko du. Eta jokoa jarraituko du, Batuxa beraien 22 barruan, Xapok aterako du, eta eraso polioa atera dezakegun jokaldi honetatik. Bueno, bai, Oier Goiak harrapatu ez dut uste hori egin nahi zutenei, baina balaia gurea da, erasoan ordiziarrak, aurrera egin nahian, pixkanaka, kolpez kolpe, metroz metro. Orain bai, baloia mugitu dute, aizpuruak. Kori Simpsonentzat, honek aldamenera, erasoaren bila, ongi ordiziarrak hor zuloa dago, etxegua izango da, eta etxegua ordiziarrentzat. Asier Kortaren saioa. Asier Korta izan da, bai jauna, bikain ordiziarra. Eta begira, beraien armak erabili ditugu beraien aurka, ez hor burrukan geunden. Erdialdean, baloia azkar mugitu beste aldera, eta ez usten harrapatu ditugu, ez da? Bai, azkenean rugby askotan hortan datza, ez, aurrelariekin lan pixka bat egin, jendea elkartzeko eta atzekontzako tarteak egiteko, eta ikusten dugu, pare bat ibaliz lanin, zabaldu, eta eskura jokatuz, lortu dugu utxunea topatzea. Ergi, eta hortxe Bizkor, Asier Korta beti bezala honek ez du lori gartzen sekula, entxegua, eta 13 eta 7 hanpo ordiziaren alde, gogoratu, Kesos entre Pinaresen aurka. Gauza raroak egiten ari gara aurten, ez dakit nola bukatuen partidu, baina ez zait importa, esan dudana da, talde honek frogatzen duela alduela, ez? Hori da. Bai, ez dakigu garbi askotan zer gertatzen den, gora bera asko izaten ditugu partidu baten zehar, eta demoraldin zehar ere bai. Eta gero, eta galtzen ditugu galdu beharko ez litzateken partiduak, eta berez galtzekoak izan beharko diren 2 edo 3 irabazi dituzte, ez? Bai. Bueno, gaurkan zer gertatzen den, hortxe, ez da nahi bezala eman dion, ez kanpora joan da hori. Bale, ostikoa ematean somatu da, ez dela berak nahi bezala atera. Baina beno, aurretik, 13 eta 7 marka joan Ordizia. 28. minutuan gaudenean. Baloi ateratzeko prest. Kesos entre Pinareseko taldea hortxea danez ni. Eta nola aldatuen partida, Lehen da biziko 8 minutuetan bazirudien talde bakarrik zegoela zelaian. Bai, Kesos ikaragarrizko ritmoak inatea da, edo gu defentsan agian pixka relajauta, eta ematen zon askoz talde hobego azala, gu baino. Eta garbi ikusten da ez. Bai, sentsazio hori eman du, baina ongi, dabiltz, Ordiziarrak. Ies egin dior baloiak Asier Kortari, Kori Simpsonek harrapatu du, Kori Gostikoz aurrera. Oso ondo topatu dozuloa. Bai, hor presiora joan behar da. Montagu baloiarekin, baina Ordiziarrak ez dira... Ondo irten zaigu. Bai, baina nahiko lasai joan dira hor presiora, ez? Bai, presioarekin askotan azkar jutea baino hobeto da elkarrekin igotzea. Ba, norbait bakarrik igotzen bada oso azkar, hori askotan oso erreza da. Zulo asko uzten ditu, ez? Gainditzeko erreza da. Horregatik askotan agian da, ba, igual geldoenen abiaduran igotzea, baino elkarrekin igotzea. Ergi Batuxa Ordiziarretza, Xapo berriz ere ateratzeko prest. Lehen zatiago amaitzen ari zaigu. 11 minutu besterik ez dira geratzen. Mikel Aizpuru baloiarekin, harrapatu dute, berriz ere zuti jarri da. Malguki baten moduan. Baloi atera nahian hor Ordiziarrak, laguntzara, Bagoan Lomas joan Tudela. Ongi, molbiz aurrera egin nahian. Ez du baloi hori galdu behar, ongi Asier Alvarez deulate. Pixkanaka gerturatzen goatz. Beraien entxegu marrara. Ongi hor, Xaporentzat Mikel Aizpuruak, Elorriotarra aurrera, lurrera joan da. Kostatu zaio, baina bota dute, azkenean Bizkaitarra. Eta aurrera burrukan jarraitzen dute Ordiziarrak, ongi taldea, ongi ikusten ari garan Ordizia azkeneko minutu hauetan, atzera Kori Simpsonetzat. Honek Baugan Lomaxi, lurrera, Zelanda berritarra ere. Zigor golpe, bentaja daukeu. Bentaja abantaia Ordiziarentzat, Mikel Aizpurua baloiarekin. Eta beste eta zigor golpea.
Bai, ikusten da, ordiziko horrelariek, esaten bezala monoa jartzuten da, lane jartzen geanen, metro askoiteko gai gehala, eta indar askoiteko, min askoiteko gai gehala. Eta agian aurten baitaren nabarmendu daiteke, beste urte batzuekin alderatuz, normalean aurrean 3 jokalari izaten genituen, eta agian aldaketak zirenean gehiago somatzen zen, ez? Gaur eserlekuan jaun dugu. 15koan jokatu du urte guztian zeharriaia, Malkorra ere hor dago, eta Ekaitz Sadabak egunero gehiago ematen du, ez? Hori da. Ez da bakarrik ditugunak ona direla, baizik eta aldaketak gutxiago somatzen ditula taldeak, ez? Bai, azkenean lesioak egon bar dira beti daude, eta zaila da jokalari batek partidu dana jokatzea, eta garrantzitsua da, jendea egotea talde marrun sartuta minutu asko disputatzen, eta aurten lesiogatik edo dana ganaragatik hori gertatzen nahi da. Ba, oraingoan bai, Dani Krolek lautik 2 barrura, lautik 2 kanpora, 16 eta 7 Pordizi aurretik Kesos entrepinaresen aurka. Ai, ama, ze gauza raroak egiten dizkigun talde honek, baina zegoen pasatzen dugu. Hori da. Bai, bazidu dien lehenengo 5 minutu ikusita oso egun tristea izan martzala, eta ikusi. Ikaragarri, 16 eta 7 Pordizi aurretik, 9 minutu lehen zati amaitzeko, eta berriz ere, erasora, Kesosekoak ez aztu, talde hau indartxoela. Espainiako ligako, lehen mailako, 3 talde indartxoen artean daudela, eta hauek ez dutela amore emango, azkeneko minutur arte. Kori Simpsonek aurrera baloia, zuzenean eta zuzenean kanpora joango da. Eta azkar ateratzea erabaki dute hor, Montagutek, arraro hartu. bai, besta gizerna betxatzea ari zen, Josep Jadar baloiaren bila Montagutere joan da, ezin dute lastima, iai arbatu, baina ez. Habana, ordizin alde. Ez hau konfundituta lehenengo melea izango da partidukoa? Bai, bala da. Eta ia lehenengo zati bukaeran gaude, oso arraro. Oso arraroa, bai. Ikusten ari garen partidutaz asko zaten do, katxu gutxi egoten ari dira, eta nahiko partidu polit izango nuke, baina... Eta baloia mugitzen ari dela asko, ez? Hori da. Ez da bat ere normala 32 minutun izatea lehenengo melea. Ba ez, eta melea guretzat izango da, ez? Bai, hori da. Bai, hor txegu baloia, Mikel Aizpuruak. Habana izan da, Kesosen Habana. Eta horixe, 32 minutuan gaudela, eta 16 eta 7 aurretik, dira huela, Pordiziak. Bitaldea prest, hasi irabultzaka, melean, Mikel Aizpuruak barrura baloia. Ongi aguantatu dute hor. Asierra Albadelate garrapatu du, baina bere bila joan dira, segituan. Baloi hori mantendu behar dugu, jabetza hori mantendu behar dugu. Jano Hitchhoff balo aurrera egin nahian da biena, ez du metro askorik egin, lurrera joan da. Eta zigor kolpea. Ordizin alde berriro ere. Azkar ateratzera baki du Mikel Aizpuruak. Ongi hor. Txaporentzat lurrera joan da Elorriotarra, laguntzara. Eta 10 metro hori da. Ederki, 10 metro ordiziarentzat. Hori bilatzen zuen Mikelek, ez? Azkar ateratzean defentsa atzeatuta ez egonez, 10 metroko irabaztea. Zaki zera baki gauten oain. Agetara, hori da. Ez. Ba ez, tuxa. Ongi hor Kori Simpson, ez da aterako baloi hori. Lastima. Ez du horro sostiko ona bota. Kanpora. Ea non. Bueno, ez da txarra. Tuxa guretza bai da. Xapok aterako du. 6 minutu geratzen direnean, 16 eta 7 Pordizi aurretik, Kesos entre Pinaresen aurka. Eta orain ikusi deuna ikusita, nik uste da aurrarik lanita erabakiko dutela. Ea ba, atzera baloi hori, lastima gaizkituxa, arazore gabe harrapatu dute. Gurea da baloia? Bai, berreskuratu dugu, bai, ala da. Ongi hor, ordiziarrak, aurrera egin nahian. Mikel García, lurrera joan da. Xapo, laguntzara hor. Zer erabaki du horrepaiak. Zigor golpea. Jokalariak aurreatu egin dira, Kesosekoak. Eta istilloa, hor, eta nola ez, istilloa Antukoni. Hori da. Ezta? Bai, zoritxarrez, ez dakit oso maitea dan Altamira. Bai, ez, bai. Urduri azkar jartzen den horietakoa. Bai. Ba, hostigoa, ordiziarentzat eta agetara botatzea erabaki du. Dani Krolek, eta aipatu dugu, 2 barrura, 2 kanpora, bosgarrenarekin alde jartzen duen, estadistika, oso ona izango zen. Ba bai, tarte ederra izango zelako dagoeneko, eta atxeen aldira joateko
psikologikoki indartsua. Dani Krolek eta bai. Ez. Ez? Nola ez ez? Ez. Iruditu zaigu baietz, baina... Bai, baina hemen gu baino bizio begoirik ez du inorrek. Bueno, ez dakit. Hau da, beste aldetik gertatzen bada, posible da, perspektibagatik. Ez, baina protesta hundigirik ez da onzelaien ez dara, eta nik zait gutxigatik kanpoa jongo zala. Ba, nik apostu egingo nuke, barrora sartu dela, baina, bueno, 16 eta 7 garraitzen dugu. 36 minutuan gaude, lehen zatian. Eta lastima. Mikel Aizpurua, Kostikoz. Zerura, bitaldeak baloi bila. Ongi hor Ordiziarra, bai jauna, hori da. Asier Korta zen. Plakajea egin duena, ederki. Atzera, hor. Aurrelari. Puzelarra. Baloi aurrera eraman nahian. Baloi hori beraiena da. Abantaiarekin daude. Gorosito katzera. Montagute Gostikoa aurrera. Abantaiara itzuliko dira. Eta abantaiara, bai. Bukatzen ari zaigu lehen zatia, gogoratu 16 eta 7. Entxegu gauzatu batekin ere, aurretik jarraituko genuke. Hori tarte hona da. Bai, tarte psikologikoa izaten da hori, ez? Hori da, 7tik gorakoa beti, ez? Bai. Batutxaren bila esni. Ordiziako eserlekura joan da baloi hori. Eta hortxe dator Gutierrez. Tuxa ateratzeko prest. Ea lortzen dugun tuxetan nahiko paial gabiltz. Ikusten dugu ez dugu lortzen disputatzea beraien tuxek. Eta gureak ere galdu ditugu pare bat. Hor baloi irabazie burrukan. Bana pitatu du, ez du abantaia utzi. Eta melea izango da. Eta oso esanguratxo ez, ikusten dugu Kesoseko jokalari asko protestan. Bai. Asarre. Bai, iruditzizkiela iateatzen gauza pentsauta zuzketen bezala. Nahi duten bezala, ez hori da. Bueno, hori notizio hona da, guretzako 2 minutu geratzen dira lehen zatia amaitzeko, 16 eta 7 markagailuan, eta bi taldeak melerako prest. Mikel Aizpurua baloiarekin. Sartu dira, sartu du baloia, ongi pasadute atzera, biratu egin da mele hori. Eta Ordizin aurka, zigor golpea. Bai. Ikusti altxatu egin da melea, eta kasu honetan Xaporen erru izan dela esan dugu epaileak. Askotan nire iritziz beti zaiena izaten da ikusteko. Erabaki hori hartza, ez noren erruz meletan nik uste ez. Bertan jokatu ez baezu, lehenengo lerro izan ez bazara oso zai dela jakitea zer eta nola aidan gertatzen. Ikusten dugu zelateako. Ostikoa, arrazori gabe, Dani Krole Gostikoz. Eta garrantzitsu edateatzea. Ez atera, baina baloi hori, ai lastima, Ostikoa ongi eman du, baina hortxe zegoen, Molina. Eta jabetza hori mantendu du Gorositok baloi atzera, Danes nirentzat, Danes nik, Montagutek ere mugitu baloia, Zortzirentzat, Thompsonentzat. Baloi hori beraiena da oraindik, ea berreskuratzen dugun, minutu eskaz bat, falta da, lehen zatioa amaitzeko, goratu 16 eta 7. Ordiziarrak aurretik. Atzera baloia. Iaiar, lastima. Abantaia Ordizien alde. Eta bai, melea izango dugu. Melea Ordiziaren alde, minutu bat geratzen denean, lehen zatioa amaitzeko. Ea zer gertatzen den. Hortxe, pitaldeak berriz ere melerako prest.
Amaitzen ari da lehen zatia, 20 segundu geratzen dira. Eta, a ber, zer gertatu da horreñego? Ba, erori inda melea eta, bueno. Ba, esaten deguna ez, olakotan lehenengo lerron arten beti sortzen da ez dakit erlazio berezin bat edo. Eta bata beste errua bota. Benetan, iruditzen, dirudiena baina askoz ez postu zailagoa da hori. Berriro ere lurrera. Usten dugu bain gontan arazoa eta min hartu duela. Ba bai, min hartu du, laguntza eskatu du epaiak hor. Lehen zatiko denbora amaitu da, arauzko denbora. Gogoratu 16 eta 7 ordiziarrak aurretik direla markagailuan. Eta jokoa geldi, lehen zatiko amaiera honetan. Nik uste klabea izaten leheno komentatu duguna, ez, defentsan ondo defenditzen badugu, ondo presionatuz eta gero aurrelarikin lana ondo ateatzen badaf, ez zaigula bezki jungo gorko partidu ondan. Bai, ala den horrek uste dugu min hartu da zegoena. Hor genuen. Sorbalda ematen do. Batzen bakia da, ez? Bai. Valverde. Bai, sorbaldan arazoen bat duela. Min hartu duela, bai. Eta hortxe, jokoa geldi. Zaki ziu zeukikon, baina... Bai. Ba, dirudi ez duela aldaketarik eskatuko, ez? Zelaia jarraituko du Valverdek. Eta berriz ere melera, bi taldeak. Lehen zatiaren amaiera honetan. Ba, melerako pres, bi taldeak. Eta hortxe bi taldeak. Bultzaka sartu dute baloia, orain ongi Ordiziarrak melean, berriz ere biratu da hori, Asier Alvarez Dolatek atera du azkenean. Ez hitzai asko beratu lehen zati honi. Oier Goia lurrean dagoena, baloi hori gurea da oraindik. Horrelari lanen. Miguel Aizpura baloi ateratzeko prest, atzera aterako du, Dani Krolentzat, australiarrak ostikoz, baloi hori atera eginda. Zuzenean kanpora. Eta bukatu da. Danesni hor presa sartzen ari zen, amaika jokalariari Lopezi, baina amaitu alen zati hau. Eta, Inigo, labur bilduz, espero genuena, baina asko zaubeto. Eta lehen da biziko 5 minutuak ikusita, espero genuena, baina ikaragarri hobeto, ez? Nik uste, 5. minutun esaten diguzu emaitza honekin bazela atxeen alea, eta inorek ez genuela sinistuko. Ergi alara ipatu duzuzuk ere, ez? Lehen zatiko hasiera, bigarren zatiko hasieran, arrisku asko izaten dugu, beraz, ea bigarren zatian entxufatu da ateratzen gara, ez? Ea atxeen eti ondo ateratzen gara, noi da. Ederki, bagoa, atxeen aldira, iragarkia, bideokli pare bat, eta hemetxe, gaituzue, 10 minutuan. Ba, hemen txegaude berriz ere Altamirako zelaian, bigarren zateari heltzeko prest, Tampo Ordizia eta Kesos Entre Pinares, gaurkoan aurrez aurre, eta lehen zatitik irriparre batekin, atera gara, 16 eta 7koarekin, eta bigarrengoan zer gertatzen den? Bueno, lehen da biziko zati hasiran Inigo, hortxe izan dugu, despistea, ea bigarrengo honetan hasieratik taldea behar den bezala ateratzen denez. Bai, gainea komentatu dugu, partida hasita seiun, izatik jugula lehenengo minutuan despiste batzuk, eta garrantzitsu da berriro bigarrengo zatin entxufa da atera eta lehenengo zati guztie jundan bezala arrankatzea. Baina, horrela den, egia esan itxura onna eman du taldeak, gogoratu aurrean duguna ligako 3 talderik indartsuenetako bat dugula, eta denboraldi amaieran ziur hortxe finalean ez bada semifinalean izango direla. Baloi ateratzeko prest, Ordiziarrak atera du Kori Simpsonek. Oso ondo, Asier. Oso oki, Asier.
Bai, jauna, lehen minututik indarrez hor. Mikel Aizpura berriz ere Koriri. Kori Iñaki Puiadenari, lurrera joan da, Ordiziarra, Mikelek berriz ere, atzera, Dani Krolentzat, ostiko botatzea erabaki du. Droparen bila joan da. Lastima. Urrutu egizean. Bai, metro eta erdi falta izan zaio, altuera, zuzen bintza joan da baloia. Nahiko improvisatu batea zaio, eta baina, bueno. Baina, bueno, arriskatzea erabaki du, eta hortxe, baloia aterako dute orain. Kesosekoek. Eta hortxe, Dane Esni, baloia ateratzeko prest, lehen da biziko 5 minutuetan, geldi ezina zela ematen zuen, Hori da. Ikaragarria, baina gero Ordizia ongi jokatzen hasi, eta beste taldeko jokalariak desagertzen hasten dira. Hori da, zu ondo jokatzen ari zarenaren seinalerik handiena, ez? Bai, garbi da, zu onda izanen, alderantzize bai, beraieke ondaitu dienen, ematezon Ordizi korrika... Ongi hor Ordiziarrak erasoan, lastima, jokaldi polita izan da, baina harrapatu dituzte. Eta berriz ere baloia, urrunera Dani Krolentzat, Australiarra baloiarekin, metroak ditu. Baloia zerura botatzea erabaki du, baloiaren bila doaz hor. Lastima. Zeo zer... Zigor golpea Ordizin alde. Eta botatzea erabakiko du. Ni pentsatze gai ez. Beharko luke, binipein. 3 puntu gehiago. Orain bai, partidaren bila, Juan Bergara. 40 minutu ditugu aurretik. Eta maitzean, markaia gure alde, egoten jarraitzen nahi dugu. Bai, bada zenbait jende igual ez tola pentsatze, baina nik garo neko horrek dauket. Eta taldearen egoera ikusita, lehenengo partidu irabazi, 4 puntuak asegurau, da gero bilatuko dugu bonusa etortzen bada. Ez. Arerioare kontuan izan bar da, erabaki hartzerakoan, ez? Gaur badakizu talde indartxea duzula, zein momentutan susto bat eraman dezakezu, hobet arte hartzen joan. Eta ezberdina da hori, aurretik joan edo atzetik joan, ez atzetik joan bazoat, 7 tarte batekin, egian esan dezakezu, bueno, entxegoaren bila noa edo, ez? Hori da. Hortxe da, Dani, ea asmatzen duen. Aize pixkat ikusten dugu altxau dala. Bai, oraingoan, barrura, bera, 3 puntu gehiago Ordiziarentzat, 19 eta 7, Anpo Ordizia aurretik, Kesos Entrepinaresen aurka, bigarren zatiko, bigarren minutuan gaudenean. Baloia ateratzeko prest, eta Ordiziako xerlekuan irribarreak ikusten ditugu aurre, gustora. Ez da pasa 10 metro edo. Eta melea eskatuko da. Gaizki eman dior. Eta melea izango da. Aldaketarik ez, oraindik ez? Ez da. Atxeen aldian ez aldaketarik egon. Pentsatzeko betiko modan 10. minutuan edo hasiko garela mugimenduak ikusten. Kesosen badagola aldaketaren bat, 19 ikusten dut. Bai, hortxe dago, 19. Estrada dugu. Tukoni edo agudo nordez, zakit bitago zeinateako zen. Ikusita Tukoni urduri jartzen hasia zegoela dagoeneko, agian erabaki hartu entrenatzaileak txartel bat ikusi aurretik, ez? Ez dakit. Bi taldeak bultzak hor, melea. Gura baloi hori baina arazoak ditugu. Orain bai, ongi hor, Isjofek, Korirentzat, Kori gostikoa, zerura. Montagut, baloiaren bila, harrapatu arazorik baina ongi hor, Ordiziarrak presioan. Ea zer gertatzen den. Gorositok atera du, ostikoz. Dan Esnik aurrera. Koriri ies egin dira harrapatu azkenean. Eta bana izan da, ez? Bai. Lastima, ies egin dio baloia gaur zeranda berritarrari. Eta goratu, 19 eta 7, 4. minutuan, bigarren zatiko, 4. minutuan, Anpo Ordizia aurretik. Badirudi atera dena Tukoni izan dela. Eta esan bezala bere ordez, Estrada sartu da. Gorosito, baloia menlean sartzeko prest, hasi amela mugitzen. Orain bai. Ongi Ordiziarrak, alare atera dute baloia hor Thompson, aurrera egin nahian da biena. Ongi hor, Asier Alvarez delate. Thompson geratuz.
Zigor, golpe Ordizien aurka. Eta zigor golpea, lastima. Eta zer egingo dute hauek, ostikoa edo tuxa? Orain ezakit. Ba, agian tux, ba ez, ba, begira, eserlekura galdetu du, eta eserlekutik esan diote makiletara botatzeko. Ikusten dugu erabaki aldatu dutela, ez? Lehenengo zatikoa ikusi ondoren. Ta logikona da, ez? Ba, beraien kasuan banego, ez dakit ez duken kontrakoa egingo. Orain minutu asko gehitzen die, sartuta behatzi Eta tartea mozten joatea ona izan liteke, ez? Bai, bai. Ba, hortxe edan ez ni. Ea zer egiten duen. Bai. Sartu da, lastima, 3 puntu gehiago. Beraz, 19 eta 10, 9 puntu gainetik oraindik Ordiziarrak. Bigarren zatia, hasi besterik egin ez duguna, eta honeko bi zigor golpe gauzatu ikusi ditugu. Eta aldaketa bat egon gaur Ordiziaren lerroetan, 23, zenbakia Dani Aizpun. Ikusten ari gara, beroketa lanak egiten. Bueno, behasain darragi esan azken denboraldi honetan desente jokatzen ari da, eta papelu ikaina egiten ari da gainera, ez? Bai, ba, arrobiko jokalari bat, gaztea, eta kalidade handikoa, eta minutu gira zenea, Josefen Ordez sartuko da. Ba, bai, ez dakigu min hartuta edo, egongo den, goiz egin bai dute aldaketa. Bai, oain normalean iruditzen zait Dani Kroll 10 bezala jarriko dela, eta Kori 12 bezala, eta Dani Aizpun gehituko da. Eta Dani gehituko da 15 moduan. Bai, iruditzen zait. Ba, bai, itxura hori du behin, ongi hor, Asier Korta baloiarekin, aurre Ordiziarra, geratu dute azkenean, ba, kanporatera nahi dute, baina ez dute lurtungo, ongi hor Ordiziarra, Mikel Aizpurak, Dani Krolli, Dani Krollek, kepa zamakolari, berriz ere Daniri utzi dio baloia, ba, hogan lomas, lastima ongi hor, azkenean, bai, joan tudelak, xaporentzat, entxe gubia xapo, Phil Hasforri utzi dio, eta kanpora. Lastima, polilla zegoan jokaldia, Bai, presioa ondo gainditzea lortu dute. Ea nola kokatzen dien oain. Hiru laurdenak. Hori da, Dani 10 bezala, Kori 12. Eta Dani 15, ez? Bai, aldatzen ari dira. Dani 15 lanak egitera. Eta tuxe izango daga. Ongi hor Ordiziarrak. Harrapatu dute dugu. Bai, irabazin dugu. Bai, gure da baloi hori. Ongi hor Ordiziarrak. Keso zen tuxa. Bere ganatuz. Ondo aire defenditzen oain kesosek. Bai, indartxu hor. Ordiziarrak aurrera egin nahian. Zail dago. Bai, ongi hor Ordiziarrak. Garrantzitsu da moitzea hoi. Ikusten dugu ez da moitzen da beraien alde. Abantaia. Lastima. Lastima. Melea, izango da. Hori da. Keso zen alde. Bai, baloia mola aurreatatzea egiten ez donen, abantzatzen zijon talden alde izaten da melea, eta kasu honetan, keso zen alde. Horregatio zen garrantzitsuen momentu hortan moitzea aurrea edo atzea. Ergi, hortxe bi taldeak pres berriz ere melerako. Gorosito baloiarekin. Sartu du, bultzaka bi taldeak. Baloi hori beraina, Thompsonek atera du, aurrera egin nahi handoa, lurrera joan da. Berriz ere horti baloi atera eta pentsatzen dut aurrera gota nahiko dutela, atzetik, lastima hor, gainera gota dira, ez dut harrapatu. Eta baloi hori, kanpora, zuzenean. Keinua egin du hor, Filek bizkorra ateratzeko. Eta hemen ikuruan ditugu zaletako pare batek dut, lasai. Bai, entzuko baliete bezala. Hori da. Ba, berriz ere leku hartzen bi taldeak tux baterako. Gogoratu 19 eta 10, Anpordizia, aurretik. Keso Zentrepinaresen aurka, 10. minutura iristeko gaudenean. Hor txatera du, galdu, lastima, galdu beste tux bat, Danez Nibaloiarekin, honek aurrera hostikoz. Danez Punek arazorik gabe oso ongi, harrapatu baloi hori behasain darrak, hostikoz aurrera. Gutierrezek harrapatu du, aurrera egin nahian, kapitaina, Valladolideko kapitaina.
Atzera Gorositok, Danesni berriz ere, ostikoz, baju, bote txarrak ematen ari da hori. Harrapatzen dugu, ies egin digu, harrapatu du azkenean. Asko arriskatu da hor. Gehiegi arriskatu da joan. Gehiegi arriskatu da joan Tudela. Eta baloia galdu egin dugu. Etxe gumarratik gertuegi. Ea, zten ezertan abaitzen hau. Hortxe bizemakia berriz ere Gutierrez. Abantai guztia dago. Atzera, leku guztia dute gainera, arriskua. Entxegua izango da. Eta bai, horrela da, entxegua. Amalau zemakiak, Mateuk egin du, egira orain artezta gertu, eta pin, pam, pun, entxegua. 19 eta 15 jarriko gara markagailuan. Tartea murriztuz doa. Ea horrego kolpea, Ordiziarren alde izaten den 10. minutuan, esan dakoa 19 eta 15 eta ostikoa gauzatzeko aukera, nola ez? Danesni bera izango da, leku hartzera doa. Lastima, baina, begira, batzuetan korrika doazenean dagoeneko badakizu iritsiko dela. Garbi zegoen entxegoa izango zela. Ba, hortxe Danesni, ostikoa prestatzen ega zer egiten duen. Ba, arazori gabe barrura. Eta 2 puntu gehiago, beraz, 19 eta 17 markagailuan. 2 puntuko tartea Ordiziarrentzat. Eta 30 minutu aurretik, bigarren zati honetan. Ea zer gertatzen den, zaleak esnatu dira, ordizi oiuka. Ea bere eragina baduen. Corey Simpson, baloi ateratzeko prest, zerura. Ordiziarra presiora, ongi hor, bote txarra bandie. Azkar bizkor bili dira hor, Ordiziarrak. Beraien 22 barruan gaude, baloi hori beraiena da ordea. Atzera Gorositok, Molina aurrera egin nahian, lurrera joan da. Barruan jarraitzen dugu, atzera, eta Montagutek, honek bai, ez dio nahi bezala eman. Baloi hori Mikel Aizpuruarentzat da. Bizkor erasoa antolatu nahi izan du, Asier Kortarentzat, eta atera egin dute, lastima. Lastima, leku gutxi zegoen hor, jende gehiegi. Eta Tuxa, izango dugu. Eta ikusten dugu hor, aldaketa gehiago prepatzen ari dela, Santos Regil, Jaun Perez, Zegamarra prest zelaira ateratzeko. Bai, pentsatzen da xapo edo... Bai, aurrekaldeko indar hori bizkat freskatzeko, ezta? Hori da. Ba, hortxe, Gutierrez, Pablo, harrapatu dute, atzera, Montagut, Ostikoz, Dani Kroos baloiaren bila, ongi, zaiak izaten dira hauek. Eta bai horrela azkar geratu dute Ordiziarrak aurrera egin nahian, baloi hori gurea da oraindik. Abantaia ida markatzen. Abantaia dugu eta bai horrela izango da. Zigor golpea. Ba, makietara, orain bai. Orain bai. Zalantzari gabe, 19 eta 17, 3 puntu gehiago garrantzitsuak lirateke. Eta bigarren aldaketa egingo du, Kesosek ere. Hirugarrena, horreti hori lehenengo lerro bat aldatu dela iruditu zait. Perez uste sartu dela. Atxeen aldean baita ere? Ez, bigarren gozati, ez beste Ordiziko Dani Izpunen aldaketa gerekin batea. No, ez gara konturatu, 17 zenbakia. Mora da. Eta atera dena, baina, zenbakia ikusten badiogu, esango dizuegu. 6 zenbakia, Agudo, eta Mora, sartu da bere ordez. Ordizinei ikusten deu, prest daudela Jaun eta Jose Javier Malkorraia. Hori da, eta pentsatzen du, Mikel García eta Xaporen ordez izango dela, ez? Bai. Eta Jose Javier Malkorra ere, aspaldi ez dugu ikusi, ez? Min hartuta izan da? Bai, min hartuta izan da. Ba, garrantzitsua da, jokalariak berriz ere berreskuratzen joatea, denboraldia luzea delako, eta asko dutelako emateko guztiek. Bize Gamar, aterako dira, zelaira. Hori da, gaina partido asko hasieratik jokatu duten bi jokalari. Ez du sartu. Ez du sartu.
Ez gai asmatzen gaur Ez ostikoetan eskaz gaur. Baina 19 aurretik jarraitzen dugu. Lastima, 22 irtera izango da. Joño. 3 puntu gehiago. Garrantzitsua izango lirateke hor. Hortxe doa. Dani Krole garrapatu du baloi hori. Ostikoa gora. Bi taldeak bila ongi ordiziarrak ongi ikusten ditugu presioan. Baloi hori gurea bai, jauna. Eta melea ordizin alde. Bueno. Oain bi Zerbait aldaketak. bada. Eta begira melea izango da. Eta guk bi aurrelari fresko izango ditugu hor. Jose Javier Malkorra eta Jaun Perez sartzeko prest. Zein duen bezala. Eta hori da, Xapo eta Mikel Garzia aterako dira. Postua gatik. Eta indartxu, egongo gara, mele honetan. Bi taldeak prest, hasiera ultzaka, baloi atera nahian. Lurrera joan da Sierra Alvarez de Eulate, lastima. Agian hor ari da Asier gehiago sufritzen ez. Baina ikaragarrizko lana egiten ari da gaur, eh? Bai. Eta erreza jolastuz baduzu azortzikiko postu hortan baloia gateratzea. Eta gainera kontuan izan da, bari, Richard Mogotutia ordezkatzen ari zarela, hau da, normalen taldearen jokuan indarrasko duen tipo bat, etzen makala gaurkoan Asierrek aurrean zuen erronka eta ederki betetzen ari da bere lana. Bai, Asierre ikaragarrizko denbora alditen nahi da, eta hoi postu aldaketa bai ekartzitxula olako gauzak, ez? Ez bazaude ohituta lan hori egitea, kosta egitea. Eta Ritxi batez ere fisikoki ikaragarrizko jokalari da, ez? Bai. Eta zelaian dagoenean somatzen da, eta ez zure talde bakarri baizik, eta besteak ere jokua aldatzen duela gainera, ez? Somatzen da, ez? Jokalari pixua duen jokalaria da zelaian. Bai, ezberdin, toke ezberdin bat ematen dio. Bueno, hortxe da, Dani, orain honetan bai asmatzen duen. Bai, oraingoan bai jauna, haupa Dani. Hori da bidea, 22 eta 17, 5 puntuko tartea, 17 garren minutuan gaudenean. Eta lehen aipatu dugu, zarraro izan dela, 22 garren minutura arte belerik ez dugula izan, ba ez dakit gogoratzen dudan partida, eta hainbeste zigor golperekin, Azken aldean. Asko egoten ari dira. Bai, ez dakit. Hor Txesnik, baloia, joan dela garrapatu du, atzera, konirentzat, ongi ostikoa, ez kanpora, zenean. Eta... Ea tuxontan. Bueno, bai. Ez dakit, orain dela ez asko, tux bat lapurtu diegu, oraingoan berdina egin aldezakegun. Gutierrez Pres baloiarekin. Gutxinez disputatu dugu. Bai, baina baloi hori bera egina da, zer gertatzen den. Lastima. Eta entxegua, barruraino, sukalderaino sartu zaigu, eta begira, tartea, bostera, moztu dugunean, 5 puntu, 22 Altamiran, Anpordizia eta Kesos Entrepinaresen artean, eta nola ez, ostikoa gauzatzeko aukera ere izango dute, Puzelarrek. Bai, zorte puntu izan dute, baina, bueno, esaten genuen etzeola ezer irabazita, eta ikusten da, ez? Nik uste badala bigarrengo zati hondan igual aurrelarikin horren beste laniteko aukeraik ez degula izan, o ez degula egin, eta igual horrea itzuli beharko gineke. Baina, ea nundi jarraitzen duen partidak. Danes ni prest ostiko gotatzeko, ea zer egiten duen.
Ba bai, barrura beraz 2 puntu gehiago. Dan Esniren hanketatik etorri direnak, 22 eta 24. Berriz ere, hasierako entxegu horretatik ez da gertatu. Quesos entre Pinares aurretik. Cory Simpson, baloi ateraz, bota du. Molina, karrapatu hartzen, ies egin dior. Eta izan da hori, Habana ordizin alde. Melea izango dugu. Esan dagoa, 20. minutuan, bigarren zati erdia geratzen zaigu, eta berriz ere aurretik ditugu puzelarrak, 22 eta 24, Quesos entre Pinares aurretik. Azkenean ikuste irula ordenetan, Kori jarraitzen dola mar bezala, zentro bikotek Iñaki Puyena eta Asier Korta jarri die, eta Dani Izpune gal bezala dagoela, ez Dani Kroll atzen gelditu da. Azkenean nola antolatu geha. Ongi hor Ortiziarran mugitzen, Dani Kroll. Ongi Dani Izpunentzat, lekua du, baina zaila du hor. Eaz dugun baloia galtze behin eta berriz ere eraso antolatzeko aukera dugun, ongi Mikel Aizpuruak. Jaun Perez hor, baina bitren gainera gota zaizkio. Ongi hor Cory Simpson aurrera egin nahian, harrapatu dute. Oso ondo idea defenditzen oain, keso. Bai, entxufatuta daude, ikusi dute berriz ere aurretik daudela, eta oso ondo Joan. Joanek. Oso pase hona emando Joanek hor. Bai, hor... Zigor golpea hor dizina. Zigor golpea izango da. Eta... Txartela eske, zaleak, baina bat dirudi ez dela horrelakorik izango. Zigor golpea izango du Dani Krollek. Distantziaz ez da berez zaienetakoa izan daitekena, ez? Ez, sartu beharreko ostikotako bat, baina ikusiko du. Ea ba, horatu, 22 eta 24 batzela, hau sartu ezkero berriz ere aurretik izango inateke markagailuan. Bai, partidu bukaera entretenigarri izan bar deula. Bai, ez da azkeneko minutura arte, Bai. Hanketatik atera denean, itxura eman du kanpora joango zela, Baina ez. Oso garrantzitsu, 3 puntu hauek. Bai, oso garrantzitsuak berriz ere aurretik jartzen garelako, eta horrek indarra ematen du, 25 eta 24. Eta Iñigok esan duen bezala, gaur uste dut, azken minutur arte, bihotza ahoan izan behar dugula. Dani Esni, ostikoa, berriz ere. Dani Izpun baloiarekin. Plakaje altu bat. Lurrera joan da. Zigor golpea. Nik uste dut plakaje altu garbi izan dela, demora gelitzen do. Ez dakit, marrazaina ez zote dan nahi zer... Txartela. Nori? Kesoseko... 14 zenbakia. Bai, 14 zenbakia da. Plakaje altua aipatu duzu ez. Mateu, bauxe da, bigarren zati hasieran entxegua egin duena, entxegu ederra lortu du. Eta 10 minutuan bere taldea bat gutxeagorekin utziko du. Hau ere, ona ordiziarentzat. Uste du, marrazainak hartutako erabaki izan dela? Ona da guretza, bat gehiagorekin egongo da ordizia. 10 minutuetan zehar, 25 eta 24 aurretik goatz. Eta 24 minutuan gaude. Usten deu, lau kotuxa eskatu du Asierrek, lau pertsona. Oso on. Keinua egin du, Josi Javierrek. Keinua egiteatik, joko aurrera jarraitu du. 20 zenbakia, begira, hori ere sartu zaigu, piko. Eta, ies egin du, aia, Dan Esnik, bera bakarrik. Eta, bai, ikaragarria, nola de Montre geratu da hain bakarrik. Ez ustean harrapatu ditu, ordiziarrak, goitik bera.
Bai, ez ustean geuden tuxetik eta ikusten dugu, Bai, hori ez, begira, tux batetatik, gaizkateratako tux batetik. Bai, Ai, ama. niz getxoko jokalari honen kalidadea soberan dakigu eta ikusten dugu. Hori da, getxo jokatu du ez, urteetan zehar. Eta begira, Getxosek ekarri badu zerbaitegatik izango da. Eta hor, Asier korta gota zaio gainera, baina zaila behar du, ezta? Bai, Gizon hori karreran atzetik harrapatuta geratzea, ez? eta behin defentsako linea utzi honen, oso zaila da. Baraz hori gabe, hostik hori dan esnik barrura. Eta 25 eta 30 lastima. Lastima. Beste gauzatzuetan pentsatzen hasita. Zenbaten txegu sartu dituan pordiziak? 3. Bai, ezta? Lehenengo zatian 2 eta bigarren zati honetan. Ez dugu sartu 2 ensegu. 2 bakarrik? Bonusetan pentsatzen hasita. Baina minutuak ditugu oraindik aurretik ea zer gertatzen den. 25 eta 30. Entxegu gauzatu batekin aurretik inateke berriz. Ostikoz, danesnik. Berriz ere, hasieran zirudina bezain handia, dirudi. Ostiko atzera, Montagut. Bera bakarrik aurrera, metroak egiten. Bauan Lomax, azkenan geratu dute. Ostikoz aurrera, berriz ere esnik. Danik rolek harrapatu du. Ostikoz aurrera honek. Presio nahi mardako. Eta presioa egin da hor. Montagutek harrapatu arazorik gabe. Ongi Asier korta. Danesni. Lastima. Aukera polita litzateke. Baina, bueno, kanpora atera dute eta guazen. Eta zalea piztuta. Minutua geratzen dira. Eta tartea 6 puntukoa da. Entxegu batekin. Eta gauzatu ezkero aurretik inateke berriz. Ez da itxaropena galdu behar. Gauzak ongi egiten ari dan pordizia. Talde handi baten aurka. Eta azken minutura arte. Merezi dute gure animoa, gure bultzada. Hortxe, Jose Javier Malkorra berriz ere, tuxe ateratzeko prest. Ez dugu irabazi. Lastima, tuxa gaurkoan ez dira gure punturik, gure indargunea, ez horixe. Bi taldeak hor borrokan. Zigor golpea hor dizin alde. Zigor golpea eta gogoratu, gainera, bat gehiagorekin gaudela. Hori da. Aipatu du gainera, berri ona bat gutxiagorekin daude eta begira, entxegua. Jokaldi horretan, sartu duten entxegua. Zigor golpea. Beste aldaketa. Eta bai, bai, hemen 8 zenbakia sartuko da, Nakayama. Eta Blanco ateratzen da. Abizen Japoniarra, baina Valladolidekoa da tipoa, aurreko batean izan zenean, atentzia juzian galdetu egin nuen eta badirudi aita edo. Japoniarra duela, baina bera Valladolidekoa da. Hortxe da Nikro, lostiko botatzeko prest. Bai, barrura. Ongi Dani, finduz doa, ostiko hori. Eta 28 eta 31, aia, ama. Bagenekien azkeneko minutu arte horrela egongo ginera, baina hobe da horrela egotea, puntu bat aurretik, puntu bat bera baino, Hori da. Denbora amaitzen doalako eta puntuak behar direlako. 29. minutuan sartzera guatz, 11 geratzen dira bigarren zati honetan. Eta 28 eta 31, Kesos entre Pinares aurretik, 3 puntu. Horixe da. Partia irabazi edo galtzearen arteko tartea, une honetan. Ez da gizertan dabiltzen gaur, bi baloi daude zelaian. Bigarren atera dute. Eta orain bai. Danesnik, aterako du. Ostikoa. Joan Tudelak, ies egin dio, Habana izango da, ez. Bai, Habana edo... Bai, Habana. Habana, beraz, melea. Lastima. Bueno, ez aukera ematen dira, Habana eta Tuxe ondan ez. Hori da. Eman dire eta Tuxe erabaki dute. Eta Tuxe aukeratu dute.
Eta ikusita nola gabiltzan tuxetan. Ez tarritzeko, baloi arazorik gabe harrapatu dute, molbidez aurrera egin nahian. 22 barruan sartu zaizkigu, ongi ordiziarrak orain, buelta eman ez horri. Baloi hori beraiena da oraindik, bi taldeak borrokan jarraitzen dute eta berriz ere gerturatzen ari dira, 22 barruan ditugu. Erori inda, moloi. Eta ordiziarrentzako. Ederki. Zergatik, Inigo? Baloia lurra erori da, baloia zintzen jokatu. Eta ordiziarrentzako izango da melea horregatik. Ezin izan dute kesoseko beraien baloia zabaldu. Eta melea. Hori da. Melea, bi taldeak pres leku hartzen. 10 minutu geratzen zaizkigu, bigarren zatia amaitzeko gogoratu. 28 eta 31. Kesos aurretik 3 puntu besterik ez. Bi taldeak bultzaka sartu baloia Dani Aizpuruak. Hasierra Loretzulatek atera du, gainera gota dira. Baloi horre gurea behar du. Joan Tudela, aurrera egin nahian da biena. Kanpoa ezateatzeko. Horiren laguntzarekin hori da garrantzitsua kanpora zera ateratzea. Berriz baloia lurrera, ea orain bai atera dezakegun ongi. Ostikoz, Mikel Aizpurua berak. Emeretzi zenbakia. Estrada. Ongi Asier korta baloia lapurtu zor. Jokaldi polita egin dezake. Lastima ies egin dior Dani Kroli jokaldi polita zen. Aukera ederra zen ordiziarreken txegua lortzeko. Oso garrantzitsua baina antolatzea, ondo antolatzea. Lastima, pase hori galdu izana. Beraina baloia berriz ere, Danesni aurrera. Thompson lurrera. Molina aurre lurrera. Baloi hori berreskuratu behar dugu, 9 minutu, barkatu 8 minutu geratzen dira bigarren zatia amaitzeko. 28 eta 31, 3 puntu aurretik. Baiauliekoak eta melea izango da. Lastima, pase hori. Pena. Bai. Lastima. Hala ere, berak, lortu da aurretik, Asierre lortu da aurretik gaur aurrean jartzea. Bai. Ondo egonda, jokaldi oso ongi egin du, bai jauna, baina... Dana ezin da, edo, ez? Ez. Baina gure nerbiokin izan Bai, hori da. Beno, melea izango da berriz. Pultza ordizi, animo, ongi ari da taldea, lortu dezakegu gaur, bai jauna, 28 eta 31. Entxegu bat, ostiko bat, ez zaigu inporta. Ikusten du hor, Joanes Mujica eta Jon Barandiaran. Beroketak amaitzen, zelaira sartzeko prest. Animoak eserlekuan Ormaiztegiarrari eta Lazkautarrari. Bi jokalari handi ditugu hauek. Eta ordiziari urte askoko jokua eman dezaketenak. Bai, jokalari hau die talde honen etorkizuna, ez? Hori da. Abantaia ordizin alde. Eta orain zein izango zen erabaki hobena. Ez dakit. Agetara atrebitzen bagea, berdindu da gelitzen gea. Sartzen badu, ostikoa. Hori da. Ez? Bueno, zelaia uzten, kepa zamakola, eta oier goiak utziko dute zelaia. Partidu nahi dute biek gaur. Bai, jauna, eta esan bezala sartu direnak, Joanes Mujica eta Jon Barandiaran. Ostikoaren alde egingo du. Joño, 6 minutu geratzen dira. Ni normala tuxan aldekoa izaten naiz, orain honetan ostikoa esango nuke, baina Danirentzat urrunegi ez ote dagoen bildurra baten di. Ez dakit, animatzen bada konfiantza izango do, ez? Gero baita egia da sartzen ez badu ere, baloia berreskuratuko deula gutxi gora bera altura berdinean. Horregatik nahi beti aukera ono nahi iruditzen zait. Ez oso urrutik juntza jo. Inondik inora ez, oso urrun.
Garai batean gogoan du, nola ostikoak gertuago eta zirenean Dani botan zion, pixka urrunago zirenean Korik hartzen zuen ardura hori, ez? Indar gehiago edo du ostikoan. Gaur bien arten ari dira egiten. Lastima, 5 minutu gara entzaizkigu, eta honek berdin jarraitzen du 28 eta 31. Danesni baloi ateratzeko prest. Eta inigo gaipatu duena, baloi hori gurea da berriz. Dani gartzen du. Danik aurrera. Ongi hor, lehenengo defentsa hori puskatu dute. Eta kanpoa zuzenen. Lastima. Ai... Baloia izango dute tuxe, nahiko egoera komodo baten gelditzen den denborakin. Bai. Itxura txarra, 5 minutu. Ea tuxau, Jon Barandiaran sartu da, oso mutiko altue. Bai. Tuxetan habilidade ona dauke. Ba ez, arazorik gabe harrapatu dute, zaleak animatzen azkeneko 4 minutu hauetan talde zerbait lortu dezan, ostik hori hona izan daiteke guretzat. Ongi hor, baloi hori gurea, bai jauna, Goazen erasora lortu daiteke, gaurkoan bai. Baloi atea barra dau. Gaurkoan kesosen aurka garaipena lortu genezake, garrantzitsuak lirateke puntuak, eta garrantzitsua litzateke baita ere, psikologikoki, baina ez. Melea, kesosen alde. Orain bai, denbora maitzen ari da, 3 minutu. 3 minutu eta 3 puntu, bi taldeen artean, kesos aurretik gogoratu. Oso garrantzitsua da izango zanuain entxaio bat sartzea, baina oraindik eta garrantzitsua ez jasotzea. Oraintxe bertan 3 minutu faltan entxaio bat jasotzea, bonus bat kentzea izango litzeke. Bonus bat galtzea. Gusten deu, bain denbora Bai. nola ala janez. Amaitzen ari den denbora 28 eta 31. Bi taldeak prest. Piko prest baloia sartzeko. Melean oso ondo, presiona bertu. Ai, Danesni garrapatu azkenean aldamenera. Ea ez den hortik. Beste arriskua etortzen, baloi hori beraiena da oraindik. 2 minutu eta erdi, arauzko denbora bukatzeko. Lurrean kesosekoak, baloi hori berreskuratu behar dugu, nola bait. Baloi horrek gurea izan behar du. Entxegoaren bila doaz ordea hauek. Garbi dute beraien helburua zein den. Kontuz hor, Thompsonek bidea egin du, lurrera joan da Danesni azkenean, honek aldamenera, tarte handia eskerrak. Eskerrak ez duten baloi hori harrapatu, itxura oso txarra zuelako, gehiago ziren aldamen horretan. Zigor golpea. Eta zigor golpea. Jokoz kanpo geudelako. Eta sartzen badute, orduan bai, amaitu da partidua. Bai. Lastima, eskuan izan dugu. Minutu eta erdi partida amaitzeko, Danesni, presari gabe ostikoa prestatzen. Eta Barrura, minutua geratzen denean partida amaitzeko, eta... Azkeneko bat izango dugu. Eta 28 eta 34, beno, badugu, aukera bat, ez da, entxegu batekin. Baloi... Partida irabaz genezake oraindik. Ondo, Asier. Ongi hor, benetan ikaragarri gaur Asier egin duen partidua, Jaun Perez lurrera, guazen. Modu bikaina izango litzateke partida amaitzeko. Ordizgarra bultzaka indarrez aurrera egin nahian. Arauzko denbora betetzeko. Galdu egin dugu baloi hori. Atzera, montagute kostikoz. Berriz ere guretzat.
Dani Izpunek harrapatuko du, Dani Kroli utzi dio, eta bagoaz berriz ere azkena izango da hau. Joanes Mujik Arbaiztegiarra, geratu dute hor, biren artean. Ea baloi hori ez du galdu behar, laguntzara, taldekoak. Ongi Mikel Aizpurua, Ion Barandiaran entzat, Lurrera Lazkautarra ere. Atera dute baloia berriz, Kori Aldamenera, ongi hor, oso ongi hor. Aldamenera, eitxeko izan daiteke Phil Hasford, lastima, atzeko pase hori. Lastima. Abana zanalare, Joanen pase aurretik Abana pitatuta zoan. Ikaragarria Joanek hor egin duen oso ondo sartu da. Lasterketa hori, baina lasterketa hori egin duenerako Abana emana zuen. Ez, ondoren, pase ondorengoa. Bai, hor Fili ies egin dio aloi horrek, lastima. Eskuan izan du hor. Bai, aukera ikaragarri izan da, Eskuan izan dugu. Eta arauzko denbora beteta, 28 eta 34. Bitaldeak Melerako prest. Mele hau oso garantzitsu izan daike. Erori eginda Melea. Errepikatu ingo dute. Usten deu, Jaunekin izketan daula. Berriz ere, pres Melerako bitaldeak. Pikok sartuko du baloia tartean. Sartu du, bitaldeak bultzaka, azkarratera du Thompsonek. Baloia berreskuratu nahian Ordiziarrak. Lurrera ian da Thompson. Zail dute hor baloia berreskuratzeko. Piko baloia ateratzeko lanetan. Kanor, aurrelarik. Oso. Ongi ari dira Ordiziarrak, ea zerbait lortzen dugun. Epaiak ez duen oraindik amaierarik adierazten. Abantaia. Horrizin aurkata, jazta, hola. Eta orain, bai, eta bukatu egingo da partida. Lastima ez da. Pena bat, bai. Erakutsi dugu gutxigo ez gehala, eta gai izango ginela partidira bazteko, eta bai da, pena hundina hoi. Eskutan izan degula eta azkeneko momentu juntzaigula. Nik uste mezua hori izan behar duela, ez? Naiz da partida bugaldu, hau berez galtzeko partida zen. Bai. Eta nola hasieran ikusten, nik uste nuena baina askoz gehiago ikusi dugula. Nik uste mezua hori izan behar dela, ez? Taldeak ulertu behar duela, alduela. Egiten duenan alduela, eta agian kesos dela, baina Gernikari, Getxori, irabaz egin bartzaiela, ez? Bai. Bai, garbi dau. Bazirudien gaur galtzeko partida izan zikela, eta ikusten da, ointxe bertan jokalarik alde batetik oso triste hongo dia, eskutan eukitilako, baina nik uste pozik euteko partidu indutela, zario dana eman dute, eta ezin zaiela gauza hundikirik esan aurkan. Egia esan, gaurkoan paper bikaina egin dute guztiek, eta espero dugu urrego partidetan ere hausia izatea Rubian jolasten ikusten dugu nan Porditzia, ez? Hori da. Ederki, mila esker gure aldetik, Inigo gurekin izateatik beste behin, eta zuei ere ikusentzuleok, mila esker, eta horatu, urrengo txeko partidan ere, Otsailaren 25 asteburuan edo izango gara, hementxe izango garela, nola ez, Han Pordiziaren berri emateko prest. Mila esker eta ondo izan!